Arabar Errioxako urtekaria. Arabako Errioxako zenbait ikastetxe eta erakunderen elkarlanari esker, urtero bertsolaritzaren inguruko programa eskaintzen da, lehen hezkuntzako 4 ikastetxetan. Guztira, 7 gelantan landu dugu bertsolaritza 2023-2024 ikasturtean. Peru Abarrategi eta Oiane Perea izan dira, gela hauetan, bertsolaritza irakasteko arduradunak. Hauek izan dira, bertsolaritza tailerretan parte hartu duten 4 ikastetxeak. San Bizente ikastola, Lantziego ikastola, Bastida ikastola eta Asa ikastola. Gozamena eta bat-batekotasuna izan dira aurtengo protagonista nagusiak, eta erabat nekatuta baldin bada ere, ikasturtea ederki amaitu dugu. 15ean behin landu dugu bertsolaritza 5. eta 6. mailan. Bertso ikasgela bidelagun bikaina izan da, eta askotariko ekintzak burutu ditugu. Bat-batekotasunean trebatzeko jolas ugari, egun edo festa berezietarako bertso sortak, alea bideokopla lehiak eta eskolarteko bertso txapelketarako bertsoak, ipuinak bertsotara pasa ditugu, 6. mailei agur esan diegu, eta oporrei kaixo esateko bertsoak ere egin ditugu aurten. Arabako Bertsozale Elkarteak eta Alea aldizkariak elkarlanean antolatutako bideokopla lehiaketak 4. edizioa izan du aurten. Izugarrizko jendetza bildu da finalaren egunean. Aurtengoan, abenduaren 3an, Euskararen nazioarteko egunaren bueltan Gasteizko udalak sustatutako Euskararen astearen barruan, Salburua gizarte etxean aritu ziren sari banaketan Oiana Iguaran, Unai Anda, Oiane Perea, Aroa Arrizubieta eta Irati Anda, bertsolariak. Beraiekin batera, Uxue Dia de Serio izan genuen gai jartzaile, eta Naiara Izagirre eta Intzira Gorozabel izan ziren musikari gisa aritutakoak. Ordubete inguruko bertso saioan, bertso improvisatuak entzuteaz gain, talde irabazleen, zegozkien, bideo eta sari emateak burutu genituen. Benetako protagonistak Araba osoko 2000 ume baino gehiago izan dira. Beraiek parte hartu baitute lehiaketa honetan. Eta aurten ere, orotara 107 bideokopla aurkeztu dituzte, gainera, herritarrek milaka eta milaka boto eman dituzte. Horren erakusle izan da bideorik bozkatuena. Aldaialdeko 5. mailako talde batek 3600 boto baino gehiago lortu baitit. Beraz, berriz ere eskerrak eman, ongi moldatu zareten ikasleei eta ikasleen bideoak bozkatu dituzuen herritarrei. Arabako 14 urtez azpiko eskolartekoari dagokionez, apirilean zehar ikastetxeetan eta bertso eskoletan haur arabarrek bertso idatziak prestatu ostean, maiatzean eskualdez eskualdekako topaketak izan dira. Arabar Errioxako topaketa maiatzaren 19an izan zen Oionen. Oiongo plazan, eguraldiak lagun, nerbioak baretu eta festa giroa izan zen hasieratik. San Bizente, Asa, Bastida eta Lantziego ikastoletako idatzizko lan sarituak eta bat-bateko emanaldiak tartekatu ziren. Arabar Errioxan indarra hartzen ari da bat-bateko modalitatea. Hezkuntza arautuko metodologia berrikuntza eta bertso eskoletan egiten den lana lagun. Ikasle guztiek improvisatu zuten beraien kopla topaketan eta hori izan da improvisazioa indarra hartzen ari denaren erakusle. Idatzizko eta bat-bateko finalistek ekainaren batean Zigoitian izan zuten azken erronka. Txapelketari bukaera borobila eman genion bertan. Saria jaso duten Arabar Errioxako eskualdeko haurrak irailaren 7an Ontza Extreme Aventura Parkean elkartuko dira. Eta ohartzerako berriz ere zabalik egongo dira gure bertso eskolak eta gure ikasturte berria. Bertso gozez dauden aurrei martxa emateko prest. 14 eta 18 urte bitarteko eskolartekoari dagokionez, 3 finalerdi egon dira finalistak zeintzuk izango diren erabaki aurretik. Finalerdiak Kanpezun, Gasteizen eta Aramaion jokatu dira. Eta 3 finalerdi horietatik 6 bertsolari puntuatuenak igaro ziren maiatzaren 18an Aramaioko kulturetxean eginiko finalera. Honakoak izan ziren 6 protagonistak. Gasteizeko Egoi Amabizka, Urko Lafuente eta Samuel Rodríguez, Trebiñuko June Astegieta eta Aramaioko Iraide Onaindia eta Anitza Barrategi. 6 protagonista hauek beraien lana hasi baino lehen, gaztetxoagoek, hau da 12 eta 14 urte bitarteko Arabako improvisatzaileek beraien eskualdekako kuadrilla artekoari eman zioten hasiera. 3 eskualdetako taldeak izan genituen bat-bateko erakustaldi horretan. Lautadatik 4 lagun, kamiseta horiarekin, Gorbeialdeko 6 lagun, kamiseta urdinarekin, eta Gasteizeko 7 lagun, kamiseta beltzez. Beraien erakustaldi eta egin beharreko ariketak egin ondoren, Gasteizeko taldea izan zen Garaie
Hauek beraien lana amaitu eta gero, aurrez aipatutako 6 protagonisten txanda zen, 14 eta 18 urte bitarteko eskolarteko bertsolari finalisten txanda. Saioa ederki joan zen publikoz lepo, eta saioa amaitu zenean jakin genuen Egoia Amabizka, Gasteiztarra, izan zela aurtengo eskolarteko Arabako txapelduna. Berarekin batera, Iraide Ona India azpitxapeldunak izan du Euskal Herriko eskolarteko bertsolari txapelketako finalean Araba ordezkatzeko ardura. Bertso eskolei dagokienez, azken urteetan bezala, Arabar Errioxan, Txandrio, helduen bertso eskolak, martxa honean jarraitzen du. Eta hori gutxi balitz, Oiongo ikastolan ere, San Bizente ikastolan, aurten sortu da bertso eskola berri bat. 3. zikloko ikasleak bertan parte hartzen ari direlarik. Beñat Otamendi irakaslearen gidaritzapean. Aurrera begira ere, bertso eskoletarako ateak irekita egongo dira. Eta espero dugu, nahi baldin baduzue behintzat, zuek bertan ikustea. Ez ahaztu, zure gelako bertsoak ikusi nahi badituzu, oso erreza da, sar zaitez gure webgunean. 3bbikoitza.bertsoikasgela.eus, ikastetxeak pestainan klikatu, laukian zure ikastetxearen izena idatzi, zeinaren gainean klikatu, bertsoaren izenburuaren gainean klikatu ezkero, bertsoaldira eramango zaitu. Orain da momentua, zure ikastetxeko, eskualdeko eta Arabako gainontzeko ikastetxeetako bertsoaldietan kuskuxeatzeko. Zuekin egon gara, klasean guzturan, zenbat barre algara, bronka edo gudan. Baina gurrezateko garaia heldu da, merezi duzu eta disfrutatu udan.